Egunez, batez ere goizean, Salouko hondartza kolorez betetzen da Salou festeko gazteek kirola egiten dutelako hemen, eta eguzkia dagoenen eguzkia hartu. Goizeko 10:30 eta Salouko hondartzan gazte talde asko ikusi ditugu, batzuk errugbian, beste batzuk boleian. Salou festeko lehenengo 4.000 gazteak atzo iritsi ziren. Inglaterra, Gales eta Eskoziako unibertsitateetako ikasleak dira, Salou fest jaialdian parte hartzen dutenak. 13. edizioa da urtengoa. 230 euroren truke, 4 egun pasatzen dituzte Salon. Egunez kirola, gauez festa. Duela pare bat urte, neska bat bortxatu zuten eta hortik aurrera polemika piztu zen. Bizilagun eta turista batzuek kexa azaltzen dute gauez alkolaren eraginez kaleetan ez delako giro. Casualmente esta noche, sería la 1 de la madrugada, pues pasaba un grupo de chavales. Bueno, como todo el campo es de ellos. Beste batzuek berriz, pozik daude Salou festari esker turismo denboraldia lehenago hasten delako. Polemikak polemika, Salou festek 1.500 lanpostu sortzen ditu eta hori da hemen udalak eta ostalaritzak ikusten dutena.